Urtarriaren 20a data berezia eta garrantzitsua da batzuentzat, egun arrunt eta xumea besteentzat. San Sebastian egunean, naiz eta begirada ia guztiak Donostian edo Azpeitian jarri, Tolosaldeko hainbat herritan ere ospatzen dute festa hau. Beraztegin, Leaburu Txaraman eta Orendainen besteak beste. Meza, hamaiketakoa, dantzariak, txistulariak, bazkaria, izaten dira urtarriaren 20an ospatzen diren ekitaldi nagusiak.